La empresa puso un anuncio, cosa que no era muy corriente, porque casi siempre trabajaban familias, verdaderos clanes, y yo no tenía a nadie, pero pusieron el anuncio, me presenté con otras 20 o 30 chicas y de las 3 plazas pues saqué una de ellas y empecé a trabajar. Y esto fue en el año 67. Era una empresa buena, tenía buena fama, de hecho pagaban bien, tenía un montón de servicios que no todas lo tenían. Es lo que llamábamos entonces una empresa un poco patriarcal. Teníamos economato para hacer la compra, teníamos comedor donde podíamos comer todos, teníamos la clínica y bueno, para los que vivían en Deusto había un servicio de un gasolino, un bote pequeño, gratuito también para poder usarlo todos los trabajadores, y algunos que no eran trabajadores también lo usaban. Ni hemen sartu nintzenean, 76an sartu nintzen lanean, eta holako langile zahar batek, bueno, ni baino gazte, gaur egun gazteago, baino izango zen, baina esan zidan, chaval, te ha tocado la lotería, ez da? Bueno, Euskalduna sartzea zen, ba, lan baldintza onak, konbenio ona, fabrika potentea, lana. Ni sartu nintzenean, Euskaldunan, uste dut lehenengo urtean 9 ontzi egin zirela. Ontziolaren, ez dakit, ordezkari bezala edo, ikusten nola zijoan, matxurari bat zegoen, zelako matxura zen eta holako lana. Normalean ez zegoen matxurari, ze gure ontziak oso onak ziren. Zure lana, Dani, zein zan? Kaldereroa izan da. Eta? Zer egin behar zenuen? Bueno, azkenean gustatu zait. Hasi nintzen lan egiten hemen, Euskaldunan, ez nuen pentsatu nire bizimodua izango zela, eta azkenean bai. Euskalduna bezalako enpresa batean sartzeak zer suposatzen zuen? Hemen ikusten zenuten zuen etorkizun guztia? Ba, niretzako zen unibertso bat, pues zegoen, denetariko barruan, jantokia, ba geneukan klinika, ba geneukan ere ekonomato, ba geneukan, hori. Soldaduzka egin genuenean, soldata zati bat irabazten genuen, zen pixka bat sozial bat.